Ez hasi, trampa bat da. Paradigma aldatu eginda. Pandemia, gerra desberdintasuna, zalantzak desinformazioa ziurgabetasuna. Inork ez zaitu honetarako prestatu. Internet aldatzen ari da. Zure sinesmenak, gizartea, ongizatea, ekonomia, nortasuna, errealitatea. Ze ari da gertatzen, baina batez ere ze gertatuko da. Astea zalantzak izatea da. Bai ala ez, zuri ala beltza, dena ala ez errez, ez diren erantzunak bilatzea. Astea zalantzak izatea da zugatik inork erantzun baino lehen. Eta erantzunak ezagutzen espadituzu. Eta zuzenak espadira, garrantzitsuena galderak egitea da. Oso deserosoak izan arren. Erosoagoa da eskrola egiten jarraitzea. Baina etorkizunak etengabe egiten dizkigu galderak. Ze erantzungo dugu?